Egunon guztioi, eskerrik asko etortzegatik. Hurbilduko zarete mesedez pixka bat? Hori da, besteko pixka bat. Azokako eta Otzeneako laugarren egunea llegatu gara. Egunon baita ere zuen etxetatik streaming bidez jarraitzen ari zareten guztioi. Egunon, ekine? Bai. Zatoz, besterik ez lana aurkezten. Zer bildu nahi izan duzu lan honetara? Gauza asko aldi berean nik uste dut. Bada, nire barrutik irten den zeuze, ez da zeuze besta pentsautakoan nik gure nagoela holan izari ez. Zan da beharten jaten egin irten dana. Hor, diskon bakite, pertsona batzu epartartu dutela, baina gero hemen zuzenian zeu bakarrik eroaten duzu aurrera, gitarra eta ahotsa. Bai, hori da. Ahotsari ematen diozuzu garrantzi handitxez, da? Bai, hori da, bai. Gitarra tolan musikaldetik ez dakiten ez da oso ondo joten ez, bai gustatzen gatela be bai ahotsoi presentzia emutia eta ahotsak be bai badalako instrumentu bat bereinean. Azokan gauz, non topa daiteke besterik ez lana? Musikaz zuzenaneko estanien dau, 5 euron truke, kubata baina gutxia. Bale, estimatzen bat duzue, musika zuzenian, ekine. Aurrera, eskerrik asko. Zuri. Dena hilabainkor Tani horren maldar Lehor egonda ere Zutik eustea kosta izaten da Elurrezko bide baten oinatzak utzi gabe aurrera egitea atzera begiratu gabe elur maltak piatzen ditugu azalean inguruan dena zuri dagoenean, gezur maltak biltzen ditugu barrenean, inguruan dena, beltz dagoenean. Dena ilasaigarri atzean, dena ainerraz ezagun zertarako, oinak lokaztu egan egitea ilusio bat soilik bada hankak beti arrastak abadoa eta guztia haiekin bat daramate atzera begiratu gabe atzera begiratu gabe elur maltak piatzen ditugu azalean inguruan dena zuri dagoenean gezur maltak biltzen ditugu barrenean inguruan dena
goxotasunean, eskuak poltsikoetan sartu zagertzen zara itzaretan, barna etorri nire ungora, gure izarei gerra irabaztera. Ez digu merezi kontrako lubakietan egotea. Sorgintzen nau, nola begiratzen didazun biluzik nagoenean. Ez ere azala izkutatzen ez dianean, talaztan du, astu zaigu goxotasuna. Astu zaigu goxotasuna. Da galtzen naiz, zure begien lasaitasunean. Da galtzen naiz, zure barearen goxotasunean. Da galtzen naiz, nahi gabe sentitzen dudan askatasunean. Zer iruditzen zaizu, zalantza bakoitza musuz kentzen badidazu. Esnatzean nire usaina gustoko duzula diozu. Hala ere elkarri esaten dizkiogun hitz guztiak biltzen dira. Joan zara etxe pareko kafetegira, kafe hutsak gogoko duzu, nik aldiz esne apur batekin. Ta galtzen naiz, gure begien lasaitasunean. Ta galtzen naiz, zure barrearen goxotasunean. Ta galtzen naiz, nahi gabe
Eta, joko ditxudan kanten artean badu bat ez dela, besterik ez diskakoa badala, beste pertsona batekin dauka besti bat. Emeki deitzen dela Maria Osesen poema liburutik eta libenetik hartutakoa, eta Iraitzagirrek musikatutakoa, eta bueno, hori, ontsi jokot. Emeok, emeki egiten ditugu gauza. Emeki inposatu izan zaigun gixara. Poliki lehun astiro goxo eme batek behar duen modura. Gaur beraz emeki maiteko zaitu. Emeki baina nire modura, nire metasuna. Emeki pasio zindarez, aireari arnasteko, betarik eman gabe. Gaur beraz emeki maiteko zaitu. Emeki baina nire modura, nire metasunaz. Emeki pasio zindarez, aireari arnasteko, betarik eman gabe, maiteko zaitut gaur. Bueno, eta beste pertsonei be, emeki maitatzeko. Ustot askoz garrantzitsua badala gure burua be emeki maitatzea, beraz. Artelana naiz. Ez naizela ispiluak egiten didan isla. Esan zidaten bain nola beraz naizela. Ispiluko beste nia, zuzen begiratzen dit. Esango nuke ni bera baino obezagutzen nauela. Baina margotuko naiz ditudan pintzerekin, zulo beltz guztiak estaliz. Egalak margotuko dizkiot neure buruari, eta aireratuko naiz nire kolore guztiekin. Hasi ziren agertzen orbaina kristalean, zulo beltzen antzekoa, ni estali nahiea. Baina hartu nuen arnaz
pintzel pare bat, ta botan ituen ispilura, nire kolore denak, orain margotuko naiz, ditudan pintzelekin, zulo beltz guztiak estaliz, egalak margotuko dizkiot, neure buruari, eta aireratuko naiz, nire kolore guztiekin. Ta orain, islaz gain, artelana ere banaiz, nigandik niretzako ta aske naiz, horrela orain margotuko naiz, ditudan pintzelekin, zulo beltz guztiak estaliz, egalak margotuko dizkiot, neure buruari, eta aireratuko naiz, nire kolore guztiekin. Bueno, eta azkenengo abestia. Ekina Izagirren poema liburutik hartutako poema bat. Hartu giltza, ireki zure barrua, jalgi zure errena, zure alderratua, bidaiatun luakiaren bestaldera, beste horren beste garenon lurraldera, hartu giltza, alda dezagun erretratua, grisa biaka koloretsua, ez zurra aragitsua, matxoa maritsua, txano gorritxu otxoa, laranjardia osoa, hartu giltza, eragin sarraiari, irauli zure barrua, hautsin posatua, dasta debekatua, da izan bekatua. Hartu giltza, alda dezagun erretratua, grisa biaka koloretsua, ez zurra aragitsua, matxoa maritsua, txano gorritxu otxoa, laranjardia osoa, normala norma bada, hobe izan nomada, arauekiko, estetiko, antipatiko, gorputza tipiko, anatomiko, anotomiko, atomiko. Despistatua, hartu giltza, eragin
hautsin posatua, dasta debekatua, eta izan pekatua. Hartu giltza eragin sarraiari, irauli zure barrua, hautsin posatua, dasta debekatua, ta izan pekatua. Eskerrik asko, plazer bat.
Egunon guztioi, bueno, hotzenean jarraitzen dugu, eskerrik asko etortzeagatik, eskerrik asko baita ere etxean streaming bidez kontzertuak, aurkezpenak, disko aurkezpenak jarraitzen ari zareten guztioi. Bueno, orain goiz hotzago berotzeko konpost. Ruben, Bingen, Jon, Txerra, ongi etorriak. Bueno, izen bereko diskoa aurkeztera zatozie. Bueno, konpost proiektuarekin, okerrez banago 2018an hasi zineten, eta gero gor pandemiak harrapatu zintuen, zuek eta beste asko. Zelan izan da prozesu hau guztie? Hemendik. Bai. Bueno, zuk esan bezala, elkartu ginen Gasteizko Alde Zaharrean, aspaldiko lagun ezagun batzuk. Eta, hoxe, kantuak sortzen hasi, lehenengo kontzertua 2019an, han Gasteizen bertan, Alde Zaharreko festetan, eta geroztik kontzertuak ematen da musika egiten. Batez ere aurten ja diskoarekin, udaberritik ona, zelan joan da? Zelan disko orkezpena hor kontzertuetan? Oso ondo. Hegoaldean jo ditugu kontzertu desente, ezin gara kexatu alde hortatik, ze bakigu antolatzen eta problema asko egon direla, eta iparraldean ere ibili ginen udaran, eta han oso gustora, eta hoxe, gaur hemen. Erto? Bueno, oain disfrutatuko dugu. Diskoan non topa daiteke, hemen azokan? Bueno, haukago estan bat erraiarekin, beste matalderekin batera, eta, bueno, gero kontzertua bukatu eta ordu erditxora joango gara ara. Osondo, bueno, badakizue, erraia. Bueno, disfrutau, egurre. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Munduaren bukaera biaren duko balitz. Gertaliteke, zergatik ez. Munduko azken biztanlea izatea. Altzurukuko eskualdun bat, zergatik ez. Egiazko eskualdun bat, egiazko siberutar bat. Munduari galdezka, zer egin duzue manesak. Egiazko eskualdun bat, egiazko siberutar bat. Munduari galdezka, zergatik. Gertaliteke azken biztanlea izatea. Altzurukuko eskualdun bat, dolu gabe kantari. Siberuan bakarrik, dakiten modu esiek horretan. Munduari galdezka, zendako. Egiazko eskualdun bat, egiazko siberutar bat. Munduari galdezka, zer egin duzue manesak. Egiazko eskualdun bat, egiazko siberutar bat. Munduari galdezka, zendako.
Bueno, gerturatu zaitezte pixka bat, venga. Eskerrik asko. Eskerrik asko, gure apaiz eta monja eskola guzti dedikatuta. Bingen Mendizabal, bibolin basuan. Jon Aranburu, gitarrian, Txarra Bolinaga, baterian. Espetxetik irten eta Almeriako espetxetik irten eta 40 gradu daude pasamortuan lagunak ta ama Ijitu famili bat aldamenean Ijitu famili bat aldamenean Txampaina edan dugu elkarrekin beren alaba
basoan alde. Guardia zibilak daude guri begira, Guardia zibilak daude guri begira. Nahi alduzue, guri ondora etorri, ona topa egitera. Furgoneta moloi batean bagoaz, furgoneta moloi batean bagoaz. Granada ondotik pasatu gara baina, itxuaren patuaz. Gasolindegi batean komunera, gasolindegi batean komunera. Txiza egiten begira iliezuriz, beterik dut hankartia. Madril ondotik pasatu gara orain, Madril ondotik pasatu gara orain. Barka epaile jauna baina gaurkoan ez gara geldituko. Bozegia zen azken kafea bueltan, bozegia zen azken kafea bueltan. Hemen gelditzen azineten zuek, bizitan etortzian. Durangora heldu eta azokara, Durangora heldu eta azokara. Zer eskatu beharko nuke tabernan, 20 urteren bueltan. Eskerrik asko. Begitxoiekilan begiratzen nauzu, ahotxo horrekilan irri egiten duzu. Badakizu zer egin, gero jango nauzu. Olio ipurdinago belarritik oinetara. Karan, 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 karan. Kamioiekilan zeharkatzen nauzu, ahotxo horrekilan kilimatzen nauzu. Ikarez lehertzear bihurritzen nauzu, olio ipurdinago belarritik oinetara. Karan, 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 karan.
Eskerrik asko. Bueno, urrengoa ez dugu sartu diskan, baina, bueno, segitzen dugu konpostatzen eta osea urrun. Pastak, porlana dirudi, ta oeko izarak lurrean daude. Baina behar bada, deitzen badidazu. Baina behar bada, joango bagina nitazu. Joango bagina aizea artera. Eskerrik asko. Bueno, eta desidearen ondoren paranoia etortzen da. Hau du, Bingenen letra. Zurrunbiloan zamalka. nahi dira, ezin ondo lorik egin, jolasa hasi da bai, hori badakit, hautagaiak prest daude eta hauzaratak iruan, mezuak nahasten dira,
inbadituriko hirian. Kolpeak ez dira eteten, barruan kanpuan ez dakit, alarma sentsaziopean, leihotik begira, zaratak erota gehiago, sosego gunean zerbaitago, burua piztu zain nago, zer den ez dakit. Ta nahi dut ikusi, behar dut ikusi, nor dagoen hor, nor dagoen hor, nor dagoen hor. Denaren atzean, denaren atzean, denaren atzean, denaren atzean. Egoerak harrapatu nau, ez da lehenaldia ez azkena, lurralde arrotzian barna, zergatik ez dakit, olatu gainean zamalka, hileak aizeaz dantzan, begirada aspertuak nigan, ez da gertatzen deus. Iparreko jauregira heldu, egun luzia izan da, trafiko handia zebilen, zergatik ez dakit, sarreran argazkiak egin, aurrez aurre eta soslai, prestaturiko zega da, zena pentsatu ere. Ta nahi dut ikusi, behar dut ikusi, nor dagoen hor, nor dagoen hor, nor dagoen hor. Denaren atzean, denaren atzean, denaren atzean, denaren atzean. Etxean lanian nahi dira. Eskerrik asko. Bueno, eta horrengoan ez dakago diskuan, baina, bueno, gure lagun mutil hetero kuadrilla guztientzat. Gure kuadrillantzat. Gaixo hetero jau, galdera soba dauka, zer izkutatzen duen, zure ipurtzuloa, zergatik ez eroso, zergatik urduritu ipurdiak, ez dutut inganekatzek, itzek inganekatzek, itzek inganekatzek, itzek bera ikutzea, probatu ipurtzuloa, askatu desioa, zirikatu zure, barneko matxiruloa. Zertako haratago zuloa, hetero araua akaso, maskulinitatea, botere ikurriña, ziurtasun batia, beldurrezko arrezia, pentsatu bea, real
kuadrilla koei ez kontatu. Probatu ikurtzuloa, askatu desioa, erail zure barne, barneko matxin, barneko matxin, barneko matxiruloa. Mi esker. Azkeneko biak, venga. Bueno, mundu aldatu daiteke, jakina borroka eginez, euskaraz hitz egiten. Hago lagun artean eta ondo pasatzen ere bai. Mundua aldaliteke barra batian lagun artean. Mundua aldaliteke ardo beltza eskuan eta erretzen, bai. Mundua aldaliteke azken eskuela bat hartzian. Mundua aldaliteke bihar lanera ez joatian. Ondarale, gara infinituan, nor garen jakin gabe guaz. Mundua aldaliteke zerbait azten zaigun bakoitzian. Mundua aldaliteke norbaitekin ohera joatian. Ondarale, gara infinituan, nor garen jakin gabe guaz. Mundua aldaliteke arratsalderik motelenian. Mundua aldaliteke tximeleta bat hiltzen denian. Eskerrik asko, azkenarekin goaz. Hola, Gasteiz Rules. Bueno, Gasteizik gatoz. Hiri Gasteizagoaz. Eta, bueno, baina, egon. Hiri fatxan fama daukagu. Bueno, gaude gauza alternatiboak eta guapoa Gasteizen. Gasteiz Rules. Eta Gasteiz Rules esaten dugunean, zuek esan behar duzue, fuck the power. Bueno, esan ez, oiukatu. Fuck the power! Gaur natorkizue hiri tropikal batetik kantari, dazkana fatxa ugari eta herri bat dantzari. Behin despedida de soltero, batean cuadrilla balerdo, camisetan macho en celo, busca chocho sin pelo. Eta Gasteizko neskapinak hurbildu ziren harinak, edo kamisetak zuek kendu edo kenduko dizkizuegu. Macho en celo, no hagas el canelo. Macho en celo.
Rocket Power, Gazterruz, Rocket Power, Gazterruz, Rocket Power, Gazterruz. Tamarota zizenean, magrebiarren gainean, ez direlari lanean, Pepe bezala azkenean. Gora Gazti sortu eta tortillak emoantzen buelta Madrila alde egin du Gazti zeila da ezin du. Okupazioz gainezkazen mamutiletan eska matxiruloak begira armairura sartu dira. Gaztetxea, Laberi, Auzolana eta Sumendi, Arkupekoa, Gestalka, Kara, pam, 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 erreka, you know, this is Gazterruz, Rocket Power, Gazterruz, Rocket Power, Gazterruz, Rocket Power, Gazterruz. I think it's a pam, pam, look at my head, pam, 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 look at my head, look at the pam, pam, look at my head, pam, look at the pam. I look at the pam, pam, look at my head, pam, look at the pam. Gazterruz, Rocket Power, Gazterruz, Rocket Power, Gazterruz, Rocket Power, Gazterruz. Arrautz bat pinu batean, la gente rula, arrautz bat pinu batean. La gente rula, arrautz bat pinu batean. La gente rula, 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 rula. Gazterruz, Gazterruz, Rocket Power, Gazterruz, Rocket Power, Gazterruz. Bueno, placer bat. Hauxe izan da guztia. Hemendik pixka batera erraiaren estalean, Goienkale 60 egongo gara. Gusto baduzu etorri eta kontu batzuk esango ditugu. Bueno, eskerrik asko Lutxo, Miren, teknikari guztiak, eta zuei, eta Durangori.
Guardion guztioi, gerturatu zaitezte mesedez pixka bat. Ederto. Eskerrik asko etortzearren, jarraitzen dugu, goizak aurrera darrai, eta komposten rock doinutatik, doinu lasaiago edo popero batzuetara, ingu jauzi, esan ezin taldearekin, estreinako lana, aireratzen. Hori da. Janire, bidaia baten moduan planteatu zuen disko hau, okerrez banago? Bai, niretzako oso disko kontzeptuala izan da, eta suposatzen do iraganeko bizipen batzuk nolabait kutxa baten gordetzeko aukera. Eta bai, disko egin dugu hasieratik bukaerara orden hortan entzuteko, eta alde hortatik badauke zentzu kontzeptual hori, eta nik gomendatzen diot jendeari behintzat hasieratik bukaerara segidu entzutea. Hori da, doinu okerrez banago hasieran gehiago hotza gitarra, eta gero horre... Gero kapa ezberdinak egiten juten dut, eta hori indarra hartzen du bukaera arte, hasieran hori nahiko lasai hasten da. Diskoa non topa daiteke hemen azokan? Diskoa Artekale 57 musika zuzenean estandean dago, eta gero lauetan anengo naiz, hasike gustatzen bazaizu eta anengo naiz, hasike gomidatzen zaituzet. Ederto, seguro gozatu da hartuko zuela eta gero bakizue, lauretan musika zuzenean, disko eskuragai. Eskerrik asko, Janire, lagunok, egurre. Norbere mamuen islak handiegiak dira azken aldian nahi eta espero dute naren artean ez ezaguna bihurtu arte. Espektatiben sokak ito gaitu, baina behingoz orain indiferentziari gerra deklaratu. Lapurtu dena, gu ez gara izango zuek nahi duzuena. Ingera da txuri beltzari, grisaz lapurtu dena, gu ez gara izango zuek nahi duzuena. Zuek nahi duzuena. Mugarik gaueko begiradak, mugarik gaueko begiradak, oraindik badirela. Apa, guardion. Plazer da gaur hemen egotea gure aireratzen lehenengo diska aurkezten.
Eta, hurrengo abestia oso berezia da bai proiektuantzat eta bai diskoantzako. Ze, esan ezin eta ireratzea hau ere leku hortan hasi ziren eta bertan jaio die, eta bertakoekin noski. Eta, proiektua bukatzen den ere bertan bukatuko da, beraz, musuak Altzagaratera, eta hauxe da Altzagarate. Zuen esku lastuen leuntasuna negu gogorrena epeltzeko zuen izenez jositan zuen begietan bizitzaren oinarria elkar lotutako bihotzen taupa zuen izenez jositan nire zauria zuen begietan bizitzaren oinarria nire azalean betirako hiltzatuta zuen zoriona ez dut gehiago behar ez dut gehiago behar. Esker. Isuri gabeko malkoetan gordetako milaka historio milaka egi zenbat bider galdu naizen zure eskutxetan aurkitu arte eta badu ere magia inor maite zuena maite
frustrazioen geltoki hau itxaropenez aireratu duenari eta hau ere magia inor maite zuena Zezberdinak diren ordua zurekin edo zura Ikusi ezin denean, ikutu ezin denean, elkar zaintzen jarraitzea, maitatzea. Ikusi ezin denean, ikutu ezin denean, elkar zaintzen jarraitzea, maitatzea. Ikusi ezin denean, ikutu ezin denean, elkar zaintzen jarraitzea, maitatzea. Ikusi ezin denean, ikutu ezin denean, elkar maitatzea. Bueno, esan bezala, hoxe, nahiko proiektu berri da esan ezin, konfinamendun ikusi zuen argi, esan musika proiektu bat bestelare aurre ateratzek nahiko bertigo ematen bado, konfinamendu gara hauetan pentsaz. Kasu honetan nik Uriol Floresekin hasi nuen bidai hau, eta beharragatikan bereziki. Gira ez dela erresa izan, baina nik esaten duten bezala, bide gurutze hauek ekarri gaituzte honaino, eta disko hau ere hola sortu da. Urrengo abestia justo bide gurutzean deitzen da, eta eskat garai hauek esplikatzeko uste dut nahiko baliagarri dela, eta hemendikan aurrera eskat ja igual dantzan hasi gaitezke, esan dugu diskoa oso kontzeptuala da, eta suposatzen dola bidaia moduko bat, eta nolabait nahiko lasai hasten da, baina guain eskat dantzeteko aukera ere izango dugu. Durango. Galtzearen beldur, amesteari utzi dugu, dioen horri txuria. Bide gurutze zaienak ere badu irten bidea. Beldurraren aurka armarik onena bihotza. Beldurraren aurka armarik onena bihotza. Venga, goazen! Zuen kolpe bakoitza
bukatzen goaz, Minutuak goizero ispilura begiratzeko zu altxara aurrean ikusten duzuna bizitzaren borbainez jositako aurpegian irribarrerik margotzen ez denean denbora isildutakoen oihartzuna besterik ez da. Igarotako denbora nekez itzuliko denez nostalgiaren aritik tiraka bizi gara. Denbora isildutakoen oihartzuna besterik ez da. Esaidazu nola bizi esan ez nizun guztiaren pisuarekin erlojuen urratsetan harrapatuta minutuen esklabu bihurtu ote gara. Eskerrik asko. Gaurkoa berezia da, motibo diferentengatikan, lehenengo aldian niretzako Durangoko azokaran natorrela musikari gisa edo. Eta bestetikan, orain arte bakarka ibili naiz, eta asko kosta zait, nolabait banda formatuan forma ematea honi. Eta gaur lehenengo aldia da ere guretzako estrenatzen gehala banda formatuan. Eta ez dizuet haien bizitza kontatuko ez ere, baina behintzat uste dut merezi dutela aipamen bat eta txalo batzuk noski. Baterian Argira eta nire eskubitara gitarran Jerai Gaskon eta ezkerretara Inigo Asensio teklatuetan. Egia da, Otsainako kontzertuak nahiko motza direla, baina gure kasun ondo tortu zaigu, ze diskoak 25 minutu irauten ditu, hasi que guretzako ezin jobe, eta azkeneko biekin goaz, eta bukatzen jongo gara, bale? Venga, mila esker plazer bat. Loratze orok ezkutatzen dituen
gertatu zenidan. Ta nik erantzun duguna ez estimatzea, galtzean dakaru txunea. Hitzak paper solte baten idatzita ere, lerro hauetan ez dut topatzen, hanasik ez. Ta orain ezin gelditu olea, zertan gelditu diren utxuneak. Ta orain ezin gelditu olea, zertan gelditu diren utxuneak. Kantatuko dugu inorken zutenez gaituenean. Kantatuko dugu inorken zutenez gaituenean. Gaituenean. Bueno, hain bai, azkena, plazer bat izan da. Hori esan bezala musika zuzenean Artekalde 57 dago diska, erosi nahi bali mazu eta gustatu bali mazaizue. Eta bueno, eskerrak eman ahotsenea Durango azokako jende guztiari, hemen kiston lana dago, ez bakarrikan gaur, urte osoan hau antolatzen. Kiston borondatea dago, mesedez txalo bero bat, soinuan, argietan, kameratan, jende guztiari. Eskerrak baita ere etxekoei, lagunei, Uriol, Flores, hasiera bidaia hontan, nirekin abiatu zen bidaia hontan. Leire bera saluzea abesti hontan kolaboratzen dola, gaur ezin izan duen egon, baina bueno, abestuko dugu berarekin ere. Eta bereziki eskerrak eman crowdfundingan parte hartu zen jende guztiai, haiei esker finantzatu dut disko hau. Eta bueno, mila esker baita ere gaur hemen etorritzaten hoi, eta bueno, espero dut beste baten ere ikustea. Plazer bat, mila esker. Horrexa da, esan ezin da. Norbere aitzulo bihurtzen denean, bizitzak zentzua galtzean, zuek bide iluna argitzeko hiperrizarra. Espero gabeko begiradean lurrikara beliezinean. Venga! Esan ezin diren hitzetan aurkitu bera. Esan ezin
aurkitu gera. Esan ezin diren horiek abesteko. Venga, Durango! Esan ezin diren hitzetan aurkitu gera. Esan ezin diren horiek abesteko. Mi esker, plazera bat.
Eguerdi on guztioi, eskerrik asko otzeneara etortzearren, ongi etorriak baita ere, zuen etxetan goxo streaming bidez jarraitzen ari zareten guztioi. Bueno, Ekuadorrera llegatzen ari gara, eta nik une hau baliatu nahi dut, eskertzeko eta txalo handi bat, bialtzeko eta eskatzeko, otzenea posible egiten duzuen guztioi, aste soinu teknikariak, argi teknikariak, produkzioan ari zaretenok, Plateruenako jendia, ea Plateruena laster zabaltzen duen, Gerediagoko jentea eta nola ez, Otzeneako kidei bezarkada bat. Ederto, Jurgi, Feliz, bigarrenez, Xan, Benzen, oso harin. Garai bereziendako kontzertu berezia, zertan da berezia diskue? Disko hau? Hori ez, garaiak bereziak ziren azken 2 urtetan, eta pixkat pandemia hori egokituz, erabaki genuen kontzertu erdi akustikoa montatzea, antzokietan jotzeko, eta areto lasaietan, naiz eta jendea jarririk egon eta maskariarekin. Hori zen ideia pixkat, segitza elkartukatzen, naiz eta egoera gogorra izan. Eta zela moldatu zarete gaina, berreskuratu, eta oain 3kote formatutik 4kote formatura, oain dela urte bete hasi zenuten bira hau Bilbon, molde akustikoan, zemuz? Oso ondo, iagateko egin genuen gogoa genuelako segitzeko jotzen, eta azken finean plaza handia hartu dugu kanta hauek biluzten eta moldatzen, eta emaitzarekin oso pozik ginen, eta horrengatik erabaki genuen grabatzea eta argitaratzea zuzeneko disko hau. Ederto Jurgi, azokan gauz eta azokan kontestuen, non topa daiteke diskoa? Goien kale 55, eta horrengo astetik goiti denda guztietan eta gure webgunean ere bai. Ederto, venga, txalo hondi bat. Eskerrik asko zuri. Zerbait galdu dut ene sakonean, deus ez da utzi, bakarrik galdu. Tripa bere lekuan balin badut ere, zergaitik egiten diet horren beste min. Atera naiz erretzera, ilargia agertzen ari zen, zigarroa amaitzeko denboran jadanik, dildiratzen taibara argitzen zuen. Gauak ez duenean deus kontatzen, badakit zergaitik txakurrak zaunka ari diren. Gizaki erotua ez da ohartzen, ilargia harentzat zeruratzen dela. Tapulara zau dena berriz hasi nahi, itzulira zuene bigarren aukera, oraindik ulertzen ez nuenean.
hasi zenidana. Mundua joan behar da ospitalera. Baina hori ez da gertatuko. Gizak izatea, senak botxatzea da. Eta dena pagatzen da. Zauriak sakontzen ditu, itzuli da zuene bigarren aukera. Durango gurekin. Zerbait galdu dut ene sakonean, galerna ondoko parea, itzuliko oteriet. Atxalde hor, plazer bat hemen izatea zuekin. Ze ongi gaude Durango do! Wow! Batean dena itzaltzen da, zin da imaginatu. Begirada hotz batek, mespretsu labur batek, izan dezaken ondorioa. Salto egiten dut urtera, aria berrinezkoa da. Bisaia izoztu zait, besoak urtu zaizkit, zure eskuek ez dute gehiago atzik. Naiz zintuzketun gitu bainan, ez naiz gehiago ausartzen. Ene esku hotzetaz, logitaz lehunetaz, malestruketaz, lotxatzen naiz. Beldur ziran ni galtzea bainan, nik zaituzter galtzen.
zuere haiekin zaude, tani zuen munduan, asola gabekoa bainan bertan. Biharko proiektu eurian, luridorrak irentsi egin da. Ura hilik gelditu da eta pixkanaka, zauri beltz eta horietan sartu da. Ez hau nauzue ikusten, ergel aurpegi horren atzian, borrokan naukazue penetan, osilazioa lastertu nahian, sentimentuak abisa bihurtuz, galderak etengabe agertuz. Bihar berriz hemen izango naiz, bai gero berriro, baina noiz da gero, noiz da gero. Mille esker!
jari aukian, haria tiratu emeki ene buruan. Armi armari sarerik ez utzi, barakit baina. Nahiago dut berriz ies egin, jauzi, mugi, oiukatzu, lertu, soinuan, murgiltu. Pausa bat baizik ez dut behar, pausa inkonsientetan zehar, zientziara birik kimika nuklear, gauzitzeko naizen animalia. Pausa bat baizik ez dut behar, pausa inkonsientetan zehar, zientziara birik kimika nuklear, gauzitzeko naizen animalia. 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 Mi esker! Joan ikustera, joan behar naiz, joan beharra, joan ikustera. Urruna laburak bat aldera, joan ikustera. Ziurtasunen gibelera, joan ikustera. Bakian ala tripazilatua, begi izaten alditzuen beldurra. Asmatzen ditu bere etxaiak. Joan ikustera, mapan egun agertzen ez dena, joan ikustera, barnean eskutatua, nean meskeriak hil behar ditut ene baitan. Uste daitezen baino lehen, nean meskeriak hil behar ditut eta hortarako. Haiek errealitate bihurtu. Lagunduko gaituzue pixka bat? Bai? Egin jurgi bezala, denak batera. Zoaz ikustera, zoaz ikustera. Guazen.
zoaz ikustera. Mila esker. Mila esker. zuloa, koska ala lokarria, loia ala egarria, dena ala deuse. Gezurra, lana ala miseria, miseria ala miseria, ametsa ala txipena, gezurra ala gezurra. Bi ertzean artean, itxasoa usteko, gogorik gabe. Mexikoko golkoan, almarian oskorran gaude, ur gainean.
Mila esker! Amaitzen ari gira, mila esker gainitz etortzeagatik, honegin hori eta gero, eta ara, han gauden, barin bazue pasatu agurtzera, han gaude. Mila esker gainitz eta laizter arte! Garaitzakua, fuketxakratua, Pariseko Notre Dame ta simboloa, munduak berezten dituzten aintzinegiak, hauei bai garrantzitsua. Zulo bat egin zeroa betetzeko, zeroa ustu zuloa betetzeko, zuloa sakondu bankuak salbatzeko, eta dena hasi berriro. Hitzak da ekintzak ta kasik malkoak, haien mundu kondenatua salbatzeko. Ezin konpondu eta konpon daitekena, zein ni atentzioa eta zein imespetsua. Ezin konpondu eta konpon daitekena, zein ni lehentasuna, nori lehentasuna. Erleak txoriak milioi bat espezie, itxasoa malko utxabiaka daiteke, milaka hizkuntza hiltzea lirateke, nola itzuriko dibertsitate. Antoan ta besteen eskuak ta begiak, suizidatu diren langile ertxatuak, Mediterraneoan urperatuak errekuperatu ezinak. Itzatzen den oro ez da berriz piztu. Ezin konpondu eta konpon daitekena, zein ni atentzioa eta zein imespetsua. Ezin konpondu eta konpon daitekena, zein ni lehentasuna, nori lehentasuna. Ezin konpondu eta konpon daitekena, zein ni atentzioa eta zein imespetsua. Ezin konpondu eta konpon daitekena, zein ni lehentasuna, nori lehentasuna. Ezin konpondu eta konpon daitekena, zein ni lehentasuna, nori lehentasuna. Ezin konpondu eta konpon daitekena, zein ni atentzioa eta zein imespetsua. Ezin konpondu eta konpon daitekena, zein ni lehentasuna, nori lehentasuna. Esker lagunak, urrengo bat arte bagoaz. Privatuan direla, deilatua dugu
legitimoa izatea ilegala. Atomoa garbia dela esaten delaek, publizitateak irradiatzen gaituela, konpartitzea delitua delaek, legeak zuzenbidea aplikatzen duela, ez hau da legitimoa izatea ilegala, ez hau da legitimoa izatea ilegala. Emaiak motiba! Eskerrik asko teknika guziari, apa zuek. Soinua, giak, zuek garbez gara deus, apa zuek.
saioa hasiko da. Ondo pasa. Kaixo, arratsalde on guztioi. Bueno, orain eguneko Ekuadorrera llegatu gara. Bueno, proposamen inondik ere berezi batekin, bintzat hemen hautzenien. Vinilo Reading Rocket, entropia lana dakarzue. Zer da gutxi gora bera entropia hau? Bueno, entropia esango dela, egunerokotasun daukagun zea hori, gatazka hori, kausa eta ordenanen gatazka egunerokoa, eta gure kideen eta orain, justo egun hortan ez gaude denok, eta hori da beste puntu bat emateko ez kaosari. Orduan, horrei, nolabait aldaketa bat egiten diogu egunero, eta moldatzen dugu aurrera jarraitzeko, eta nolabait zuzenbide bat edo jarraitzeko aurrera. Erto, estiloari dagokionez, hitzaren beharri gabe, mintxo zarete zuek? Bai, hori da. Bakago beste grabaketa bat hortikan ahotsakin, oaingoan goaz gabe, eta, soinua dagokionez, nahasten dugu pixkat denen rockaren mundua, zedeno pasa dugu hortikan, eta gero ere noizaren mundua ere. Orduan, elkartu dugu dena, eta dena bat eginda, aurkezten dugu bat bezalako izango ez zela. Azokan zuen postu propioa duzu ez da? Bai, hori da 76 artekalen gaude, eta nahi zuenok atxengo gara egun guzti hauetan. Bale, eskerrik asko, aurrera.
Kaixo, arratsaldeon guztioi. Garduratu zaitezte pixka bat holan babesa emateko, eta gero jendia bez hartuko da. Bueno, aurrera goaz, hotxenean aurrera goaz. Oraingoan, aurrekoa oso proposamen berezi izan da, instrumentala, eta bain beste proposamen berezi bat daukagu. Josu Alain, hegazkin taldea, sortu berria, Haizebeltzak diskoa dakarzue. Piskat rock progresiboa, rock elektronikoa, zer bildu duzue proiektu honetara? Zer dakarzue proiektu honetan? Elektronika da, baina, ahotsakin, gitarrakin, pixkat pop formatun esan dezagun, modu zabalen hartuta. Trip hop deitzen bai batzuk, eta holako gitarraro gehi hori bai. Eta, hauxe da, azken zinen Alainek pilotatzegu hegazkina, eta ni haitzen naiz mikrotik kantun. Eta, nik uste dauken berezitasun handinetako dela Alainek manejatzen tresneria, sintetizadore modularrak, analogikok, kiston traste pila, kiston kable pila, eta hori da, gure soinun oinarri hori da. Da, letretan dinozue letren utxalkeria pixkat saiestu nahi izan dituzula? Bai, letrak nahiko berezi dela esango nuke, pixkat ez da gauza bat ideietatik pentsatu duguna, ez? Gero izan da, sentsaziotatik etorri zaiguna, lokalen sartu, hor hasi, buklea maiga batzutan sartu, eta hor etortzean emozioekin da sentsazioekin osatutako letrak dira, geroa pixkat landutako bai, baina, guk geuk ez ditugu ondo ulertzen batzutan. Ederto. Diskoa non topa daiteke hemen azokan? Hortxe da, musikako atalen balio dute eta mukurun postua daukeu, ez dakiz zenbagarren zenbaki edan. Eta ze kale den izena den ez. Baina uste topatzako erreza dela, musikari pila dauden leku hortan ikusiko ez. Ederto, seguro gaude manaldi berezi izango dela, aurrera. Eskerrik asko. Zure isladak begietan milarantza ditu, zure minak zeruan du arnasten, zauri zara mendiezian, ta horregatik nauzu ezautzen etxe altuetan. Ies egin nahi du zure ametsak arratxero, zure ametsak arratxero. Ditu zure argiak eguna duazten, zauri zara mendiezian, ta horregatik nauzu ezautzen
etxe altuetan ies egin nahi du zure ametsak arratsero zure ametsak arratsero eta orain zuretzat ez dago irten biderik eta orain munduak zure kontra diardu industrigunetan hasi zinen zure mundu argia ezin zara kabitu atzoko odeia duzu arnaz eta orain zuretzat ez dago irten biderik eta orain munduak zure kontra diardu industrigunetan hasi omen zinen zure mundu argia ilunarazten zure arimarekin ordaintzen zure espetxearen amarauna zure espetxearen amarauna Isilpean nabil orain armaren moduan zure hitzen itzalean aterpean isilpean nabil orain zure hitzen itzalean armaren
moduan aterpea. Eskatu nahi nizun dena usteko, bainatzen garaia horrela azteko, zure barruan dena zegon azteko, mundu berri bat egun bakoitzeko. Bidai bat ustekabean, ilargia bete zenean, harriak zerua dena bapatean, irauli zen nere aurrean. Zure etxera itzultzean, den aldatu zen gure artean, nahi zure gorputza nuen aurrean, arimarrotz bat zuen barnean. Bakoitzak bere garaia, bakoitzak bere gozea, hitzekin ezin hasea, arimen naia. Isilpean nabil orain, armi armaren moduan, zure hitzen itzalean, aterpean. Isilpean nabil orain, armi armaren moduan, zure hitzen itzalean, aterpean. Eskerrik asko.
bere aurpegia, tinta gorriz estalia, ageri da uraren gainean. Eskarrik asko. Eskarrik asko etorri zaten danoi, eta hemen lanen nahi dan jende harrai. Azkeneko kantua izango deula pentsatze dugu, ez dugu denboa alima beste bat joko dugu, baina bazpare despeditu ingo gea. Bueno, hegazkien gaituzue, esan bezala Mukuruko postun hor daukeu balio dutekin batea, konpartituta daukuen postun, hor daukeu diskoa, nahi bali mazue, eta gero guri buruzko bai informazioa, bai musika, eta hori dana mukuru.eus, webunen topatuko zue, bai gurea eta bai beste hainbat taldena. Eta azkeneko kantua, momentuz bintzat, lehergailua. Haize bolaren talka iluntasunean, gure barnean, beste ate baten bila, nenbilenez ordua. Nola aurkitu ninduzun, non zeuden nire oinatza, zure begi aurrean. Ilunpetan nabil oinez, dezifratu nahi zintuzke, tunelaren barnean. Orain ni naiz zure basoetan galdu dena, ni ote naiz kuadro zuriaren beldur dena. Nola aurkitu ninduzun, non zeuden nire oinatza, zure begi aurrean. Ilunpetan nabil oinez, dezifratu nahi zintuzke, tunelaren barnean.
Arrakatzen baduzu gutako inor zauritu gabe gure arteko aria estutzen duzunean momentu batez eten liteke edatzen ari da uinik bortitzena eraikitako oro desegiten duena ezeri eusteko kemenik gabe uzten gaituen pozoina. Eskarrik asko, ez dakit denbora daukeun beste kantu bateako, 5 minutukoa, 5 minutu guztu, earki, beste bat orduan. Azkena, izar euritsua. Euritsua, are ahaltsua izan zinen, agertu zinen, herrietan barrena. Zar eroria, leio txoria, erotu zinen, herrietan barrena. Eta metxetan lertu zinen hartan, gerra itxua zen zuretzat, eguzki zuri beltza. Eta niretzat gordetako hitzak, nahi baino urriago, eta ilunago, eta ederrago. Orain da zure
Horregatik alabearrez elkarri agurresan behar izan genion atzo nonai. Hileri gabe gaur kolore txuria izurri berria bolada jarria zugarra hitzetan negarra atzetan zirrara armailetan gauaren mugetan izara soñean izarra golkoan bere izena akoan esate ahoan
Arratsaldeon guztioi, gertura zaitezte mesedez pixka bat, holan berotasun pixka bat emoteko, seguraldi xakur honekin. Bueno, jarraitzen dugu, hotzenean, ongietorriak etanak, estitxu lagunok. Bueno, isilik dauden harriak, lan berria, zure bakarkako bigarren lana, orkestera satozie. Eta, 20. mendean zentzura jasandako hainbat kantu, 10 kantu kerrez banago, bildu dituzu, baina, lehendik dokumentazio lan handia, ez da? Bai, hala da. Pixkot bultzatuta azken urte hauetan gertatu diren zentsura kasuak, bai abestiak direla, artistak direla, telebista saioak direla, horrek bultzatu da, olako lan bat egitea otu zitzaigun, eta bai, 800 kanta baino gehiago aditzia tokatu zait zensuratuak izan zirenak bere garaian, eta hoitatik 10 hautatu genitun, eta gure, erara moldatu edo, Arkaitzkanon laguntzakin, Arkaitzek itzuli ditu euskarara, eta hoietako batzukin goitugun gaur hemen. Hori da, Arkaitzkano, aurreko urtean berako beste batekin, petxikin, egin zuen diskue, eta oin zuekin, zen nolako, ez dakite Arkaitze beti da bilen, lehen joan da. zen nolako elkarlan izan da? Zoragarria, Arkaitzekin lan egitea zoragarria da, orain urte batzuk ezautu genuen elkar, bertze ekimen batian, eta ordutik, olako lantxo batzuk edo eskatu izan dizkiot, baina oraingoan bai izan da, disko osua egin du elkarrekin, eta lankidetza potologoa, ez? Baina berekin lan egitea zoragarria da, bai idazle bezala, bai persona bezala. Maitzeko, ohiko galdera, non topa daiteke lana azokan? Musika zuzenean, estanean ditugu, antxe. Badakizu, estimatzen bat ezue, musika zuzeneken. Aurrera, eskerrik asko.
Arratsaldeon. Eskerrik asko, mila esker.
dizu desiatu hartako zelaietan simeldu ziren lorea tale ordu belar gozoak belar gozoen zuzak usaitan landadea isilik dauden garriak isilik udazken guztiak isilik garasirik latzena isilik baina otsoak pasa zirenean gero pasa ziren lazeri eta zakure eta zeri amorratua Otsoak pasa zirenean, gero pasa zirenean zen, eta zakurrak amorratu. Eta zakurrak amorratu. Eta zakurrak amorratu. isilik dauden garriak isilik udazken guztiak isilik garasirik latzena isilik dauden garriak isilik etxea izea da kaleak isilik gaude berriro gauza guztiak Eskerrik asko, mila esker. Etxeko lanak egiteko neskazaldo batzuk nahi eran itzan
zen, ala neska. Txantala erosi nun dendan, kalean barren azakil dilindan, irratian nabil badakizu, inork ez daki naizenik maritxu. Eta halako batean, mazokisten klub batean, ordu betez nago lotuta ziegan, urrezko eurian igan aztegan, Amerikara metxarekin, Siria ipurtzuloan, jakienaz badaki. Mila esker berriro, Patri. Banaiz ba fantastikoa, Patriri esker pikiratua, eta ni naiz Bobby Brown. Urrats bat beherantza, eta ni naiz Bobby Brown. Urrats bat beherantza, eta ni naiz Bobby Brown. Nirekin harrituko zara. Eskerrik asko. Some people keep on talking about old Dangerous Blue. Boy, if I had my 45 Matic, I'd be dangerous too. Ain't but a one time, boys, and a romance town. abesten da.
esker. Eskerrik asko. Honekin bukatuko dugu. Mil esker, erran bezala, gustatu bat zaizuen musika zuzenean eskanan dugu diskoa. Eskerrik asko.
Eskerrik asko. Eskerrik asko horren arte. Aio, aio.
Bueno, atzaldeon guztioi, nik pixka bat urreratzeko, gerturatzeko eskatuko dizuet, pixkatxu bete holan, pixka bat berotasuna emoteko, arratzalde hotz honetan. Bueno, Bootstrings, isladak diskoa, ekarri duzue, zuen hirugarren lana. Bueno, oin soinu frogetan istriputxo euki duzue, baina, bueno, erdi konponduta, eta jarrera eskertzen da, benetan. Bueno, zuek roka, lantzen dezuen, zentsurik zabalenian, nore eraman zaitxue hirugarren lan honek? Bueno, hirugarren lan honek erunduzku hainbat esparru desberdin ezagutzera, ez? Batez be, abestitxa zela urten dien, ez? Lokalien jarri ginen, musika lantzen, barruen dako guztixa ataratzen, nolabaitz. Eta ez ginen zentrau abestixen berez, ez? Baizik eta musikan, ez? Eta horrekin asko ikasi dugu, azkenien, mundu pauso oso handi bat, talde bezala, talde bezala injako abestixa die, dana dugu azkenien esku hartze berdina, eta hori da lortu negena, eta oso pozik horrekin, oso barro. Gitarrak, elektrikua, akustikoa, bajua, bateria eta txelua, horre harmonia topatzea erraza? Kostatzen da, baina, bueno, gure harmonia pertsonala topa du, nolabaitz eta, bueno, pozik hauz, bai. Gabitzarekin zaila da, ez? Pentsa, bazkenean instrumentu elektrikuak eta akustikoak naztia berez baduko bere arriskuak eta hori, ez? Baina nolabait gure inien ondo gabitz, eta pozik. Erto, amaitzeko, non topa daiteke azokan lana? Barretu? Lana, diskue, non topa daiteke azokan? Musika zuzenean? Musika zuzenean, barretu, bai. Erto. Gustuko baduzue, eta seguru nago baietz, musika zuzenean ez denean. Venga, aurrera, egurre. Eskerrik asko, gerturatu zaitezte.
Eskerrik asko. Eskerrik asko danoi. Txaldeon. Zemu zabitze, ondo? Ai, atarza eta apurua, venga, ondo, erabez. Haupa, gertura eta apurtxoa, bale? Zeuki bilurrik, hemen lekua duta. Zondo, abesti berri batzuk ingoiez. Espero gustatzie. Horrengo abestitza segi marraztena.
Eskerrik asko. Abesti honek gure diska berria izenburua mutotza. Islabak. Salta purba, toi arregi. Etxerako biderik aurkitzen laguntza ez egin du. Bueno, gure aldetik, benetan, eskerrak emutie, ona gerturatu zari indonoi, etxekuek eta jende berrixa, urpegi berrixa ikustu hemendik. Benetan eskerrik asko, txalo bero bat zuendako, eta guretako, jamen gauzela. Eta horixe, opa zuek.
Ja bukatzen gabitz, pare bat abesti daukagu. Eta hori, bueno, gure diska berrixa gure gozue, etorri gure gana galdetu, ero bestela hori, musika zuzeneko estanetik pasau, eta eskatu zue, bale? Eta hori, eskerrik asko, eskengo bia bezizekin goiez. Sakonegi. Eta honekin bagoia Espeña, eskerrik asko da noi. Inauzu Bizarreta, Xabi Zuatabei. Xabi Zuatabeitea.
Axel Errasti, Oier Arregi eta Polka Saltzuekin. Eskerrik asko, Good Strings. Eskerrik asko danoi, urrengo arte.
patita baten ingu. El rollo del avión. Vamos anda. Musukoa une oro eraman behar da ahoa eta sudura ezagita. Aretoan ezin da jan ez edan, eta bukaeran irteera modu mailakatuan eta denbora galduarik egingo dugu. Eta Lasai. Bidea esker zuen laguntzagatik eta oraindan saioa hasiko da. Ondo pasa. Saioa amaitu da. Ocho. Bai. Aupa. Bai, lasai. Bai, orain bai. Behin garrastion guztioi, eskerrik asko etortzegatik hautzenera, bagoaz amaitzen. Gerturatuko zarete pixka bat? Bai, ederto, hola nobeto, babesa pixka bat emuteko. Bueno, orain gurekin onkixin, hirugarren lana aurkeztu behar dezue, Ikikomori izenekua. Bai. Bueno, badakigu Ikikomoriak Japonian direla, pixka bat holan inadaptau sozialak edo behintzat bizitza sozialetik aldentzen direnak. Zer ekarri nahi izan duzue izenburu horrekin? Bueno, disko hau pandemian eginda dago osoa, eta pandemiantik haratago ere juntzan, eta esan, bueno, Ikikomori deitu diogu, porque denok izan geha, ez? Gure etxetan Ikikomori, ez? Ikikomori da hasian ematen dena, gehien bat, eta norbera bere etxean sartzen da, ez dalako sistema honen parte sentitzen, ez? Normale ematen da jende gaztea edo jende oso olduan, ez? Jende gaztea, pues, bere ikasketak eskatzen diote, edo bere gurasoak eskatzen diote, bizitza honetan euki bardula kriston lana, ez dakitzen, edo, justo kontrakoa, bukatzen duzunean lana, bizitza honetan lanean egon zera, eta derrepente ez dezu balio sistema honetarako, ez? Eta gu pandemian sentitu gera horrela, lehenotik ere sentitze ginean horrela pixka bat kanpo sistema honetatik, eta horrela deitu diogu, ez? Gure diskoari, ez? Hor egin dugulako eta iruditzen zaigula sistema hau saiatu behar dugula aldatzen, ez? Guk musikatik aldarrikapen hori egiten du. Amaitzeko, ritmo dantzagarriak, elektronika oinarria, samplerrak, sintetizadora, gitarra elektrikuak, diskoa non topa daiteke hemen azokan? Diskoa musika zuzenean postuan dago, eta hori hartzen dugu, kojorekin batera, kriston lana egiten du, orduan guai dago hor egotea. Atxalo bat kojori bere bai. Hori da, apa kojo. Hane bezunean, egurre! So all I'm trying to do all the time is just to open people up so they can feel themselves and let themselves do something. 服部半蔵に一体何の用ですか？日本刀が必要で。一体日本刀を何に使うんですか？切りたいネズミがいるから。
martxan jarri gogor, piztu da frekuentzia, uaina usten da, irien gainean, katana biditu, mundua berriz hausteko. Hausteko, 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 hausteko. Dantzan jarri gogo, jauzi da frekuentzia, uaina isten da, irien gainean, katana biditu, mundua berriz hausteko. Hausteko, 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 izan zukider, emango gorbelei, zure dantza gustatu zai, ez da dia zuetzari, ez duzu bere zeroa nahi, denbora gortzen ari zai, baina bidaia ez ahil, orain ez dut gelditu nahi, ez zurrak erori zaizki, gerra bantzarekotan, gerra bizitzaregatik, bakea tenepetan, gerra neofasismoari, segi bete errepidean, eman suabe lagunei, gardenia suartean, gure bidaia ez da hil. Bidairik ez, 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 bidairik ez. Askapenik ez duzu, askapenik ez duzu, askapenik ez duzu, askapenik ez duzu. Eskerrik asko. Jarraitzen dugu izarbirakari bat, dena gure izarra jarraitzen dugu, dena jarraitzen dugu izarbirakari bat, dena gure izarra jarraitzen dugu. We are the rock and roll. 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 Orain dena beste remisa dela, orain eroiak erori direla, orain bizitzak kolpatzen duela gogor, gogor. Orain alaigu sentitzen garela, baina ziberpreso denok gaudela, orain inor ez da esaten duena, inor, inor.
ezingo nahi, maske izan da, esan guztiei. Nola ezingo nahi, maske izan da, esan guztiei, libre izateko. We are the rock and roll. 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 Sayonara baby like Eneisa. Baina guez gara samurai eta geisha. Hiroshima toki guztietan dago. Dirua da jainko bakarra, kasa bilatzen azkara. Hobe zaude seguru libre baino, konfort. Nola ezingo nahi, aske izan da, esan guztiei. Nola ezingo nahi, aske izan da, esan guztiei, libre izateko. We are the rock and roll. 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 Nola ezingo nahi, aske izan da, esan guztiei, libre izateko. Bai, gautxori estai, bizitzaren zain, kafea eta berokiatzen geltokian bai. Balkonik estai, iraultzaren zain, egia gotere zikinaren aurka bai. Eskunik estai, ilargiaren zain, kosmonauta naiz lehuzera bidean bai. Dramatik estai, ez gaude salgai, zapailekin eta zapatzaien aurka bai. Elegante oie, eskerrik asko, txalabara bat!
izazen gara gu ibiltzen goizago ikasten dugu erotzen da jaikitzen zuak erretzen zuenean zen eta metxek aurrera bultzatzen gintuzten oitzen bizitza ziarkatzen zu gainean lo egiten askatzen eriotzak ez du bihotza ilotzen oitzen ametsak zabaltzen zu gainean dantzatzen askatzen bizitzak ez du bihotza ilotzen izazen gara gu ibiltzen goizago ikasten dugu erortzen da jaikitzen zaurietara bana ginen ez galdu desioa mina izan arren oitzen bizitza ziarkatzen zu gainean lo egiten askatzen eriotzak ez du bihotza ilotzen oitzen ametsak zabaltzen zu gainean dantzatzen esnatzen bizitzak ez du bihotza ilotzen zigor pizten, zigor bihotza pizten zigor zisten, bihotza zisten zigor hiltzen, zigor eriotza hiltzen bihotz zisten zigor pizten, zigor bihotza pizten zigor zisten, bihotza zisten zigor hiltzen, zigor eriotza hiltzen zigor zisten, bihotz zisten Inor ez da ligala. Inor ez da ilegala. Ahaztuta dena utzi berriro batzeko leio hau ireki du arnaza gogoratzeko olatuak zar
Ez naiziko, ez naiziko. Jarria urazpian, zu bere argia galduko. Marrazoako begietatik, presa berriaren bila. Ez utzi inor! Ez utzi inor! Ez utzi inor! Atzean! Ez utzi inor! Eskerrik asko. Sakonki amorrazten dit. Urrengo abesti polita hau. Bihotzez. Borjantzat. Zuretzako. Aba, Borja.
zure zain nago. Zure bilaten nintzen, handian irakaldu zen, eta azkenean zuak hitzena nahitu nuen. Zure bilaten nintzen, gabeak erantzu zoidan, eta azkenean zuak hitzena nahitu nuen. Eskerrik asko, tabarkatu. Mi esker. Azkena, mi esker etortzagatik. Gora zuen. Ekipu gorroka zelena, hobeto duguna da, sistema kapitalista. Disfrutatu.
Baina zaitez behingoz Garangantui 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 Astelena ez Astealdea ez Asteazkena ez Osteguna ez Ostiala, ostiala Astelena ez Astealdea ez Asteazkena ez Osteguna ez Ostiala, ostiala Astelena ez Astealdea ez Asteazkena ez Osteguna ez Ostiala, ostiala Eskerrik asko! Listo? Eskerrik asko! Eskerrik asko! Besteat arte. Eskerrik asko denoi etortzeagatik. Akautu dugu, mi esker.
Apa, gabon guztioi, eskerrik asko etortzegaitxik. Eskatuko dizuet pixka bat urreratzeko, gerturatzeko, holan, babes emoten, eskerrik asko. Bueno, laugarren egunaren bukaera jatu gara, eta baliatu nahi dut eskerrak emateko hotzenea aurreratatzen laguntzen duten guztiei. Eskerrak eman soinu teknikariei, argi teknikariei, produkzioan dabiltzan guztiei, agurtzan streamingarekin, mila esker, hotzeneako kidei, eta baita, Gerediagako kidei ere, barnetik badakigu azoka komplikatua izaten ari da. Da, mila esker. Eta, azken taldea, Basauritik, edo bentsatan dakazute egoitza, nolabait esateko, Hipnosia, Alain, Kalbo, Miriam, Naia, eta Emilio. Alain, proiektu berria, lehendabiziko diskoa, izen bereko diskoa, Hipnosia, zer bildu duzue diskora? Diska honetan saiatu gara biltzen bai musik aldetik eta bai letren aldetik gu pentsatzen dugun gizartea gaur egun bizi duen hipnosia kolektibo horretatik esnatzeko aldarria edo esango genuke. Bai taldearen izena eta bai diskaren izena hartu dugu kontzeptu bat bezala eta dana horren inguruan biratzen du edo. Musikalki, rock progresiboa, elektronikoa bere? Bai, badago, nik zentralki hartuko nuke rocka, baina bai, progresiboa eta pixka bat elektronikoa bere bada. Bai, sinten presentzia nahiko garrantzitsua delako abesti guztietan, eta, hori. Errotzat hartuta rocka, baina bai baduzela beste, ez dakit, matiz batzuk edo, zango nuke. Amaitzeko, azoka non duzue diskue? Egongo gara musika zuzenean, estandean, eta, gustatzen baldin bazaizue. Ez baldin bazarete oraindik pasatu, baukazue denbora bihar edo handik pasatzeko eta diska erosteko. Eta erosi duzu nahi, mila esker. Oso ondo, mila esker, txalo bero bat, eta egurre.
piztu dira, nizugatik, zurigatik, bio jasaten egaitza, betiko zua bezala, izarria piztu dira, zurigatik, nizugatik, bio jasaten egaitza, betiko zua bezala, izarria piztu dira, nizugatik, zurigatik, bio jasaten egaitza, betiko zua bezala, izarria piztu dira, iluntasunean. Eskerrik asko! Denborak aurrera egin eta mundua bueltaka. Horien guztitako azkarrak haizeak daramatza. Gure barreneko gitarra aurkitu berriz ere zutik jarri eta bidean jarraitu. Oztopoei begitara begiratu, bidantzaz aurre egin beldur guztiak baztertuz. Borrokatu zen muga bakoitza lortzeko beharra. Atzera pausuek lekurik ez bizitza honetan. Gure barreneko gitarra aurkitu berriz ere zutik jarri eta bidean jarraitu. Oztopoei begitara begiratu, bidantzaz aurre egin beldur guztiak baztertuz. Borrokatzen, bizitza lepotik harramatzen, korapio estuak desegiten, horma guztiak bera lurreratzen, zerotik hasten. Zarantzako goruzatu, zaitzakiak ezabatu. Arazoen gainetik bizitza jotzen oiukatu. Gure barreneko gitarra aurkitu berriz ere zutik jarri eta bidean jarraitu. Oztopoei begitara begiratu, bidantzaz aurre egin beldur guztiak baztertuz. Borrokatzen, bizitza lepotik harramatzen, korapio estuak desegiten, horma guztiak bera lurreratzen, zerotik hasten. Borrokatzen, bizitza lepotik harramatzen, korapio estuak desegiten, horma guztiak bera lurreratzen, zerotik hasten irabazten, bizitza lepotik harramatzen, korapio estuak desegiten, horma guztiak bera lurreratzen.
asko, Durango! Bueno, Lutzuk esan bezala, gu hipnosia taldea gara, gure lehenengo lana aurkezten gatoz, izen berdinarekin, eta esan dakoa benetan, bihotzez espero dugula, zuen gustoko izatea, hau porroten erregina da. Urtentua galdu dudala Hainbeste gatzegin ditutik zurekin Oroitzen zaila dela orain Bai ala ez nigan hasten desioari Bere egiten zalantza da Nire porroten erregina Nola ez, egin zure gandik, kalte hori ez jasateko. Galdutako aukerak ez dira berriro, ala beharrez aurkitzen, bai ala ez, nigan hasten desioari, bere egiten, egun senti, bakoitzean, tentazioa, esnatzen da, bere izotz besoekin inguratu. Itsasoko txoko batek bihotza, gora ezean utzi nuen. Bueltan eman eta agur esan barik, gandik egin nuen alde, bai ala ez. Nigan hasten desioari bere egiten egun senti bakoitzean tentazioa esnatzen da bere izotz besoekin inguratu. Dutasuna itzatzi Teklatuetan, txalo bat, mesedez! Bai ala ez, nigan hasten desioari bere egiten egun senti bakoitzean tentazioa esnatzen da. Bai ala ez, nigan hasten desioari bere egiten egun senti bakoitzean tentazioa esnatzen da bere izotz besoekin. Eskerrik asko! Hemendik bezarka handi bat, Ikera Miragarentzat. Begiak erretzen dituen, urkorria da telebista, desinformazio komunikabidean, gaitan ez urretan ari dira, borra milaka mezu, kokatzen dira zure buruan, kode bitarra kode dutako, milioika animen izan dira. Nire
Bueno, betan eskertzen dela, zuek hemen ikustea. Bai, balien esan dagoa, estanetik pasatu zareten guztioi, mila esker, talde berriak eta euskal musika laguntzeagatik eta sustatzeagatik, bertan, bihotzez, eskerrik asko. Eskerrik asko! Aberasten naizetik, edo nor
Plazarra izan da benetan, mi esker hautsenea, mi esker Durango Azoka, mi esker zuei eta hemen lanean dauden teknikari guztiei. Mi esker ergelarekin bagoaz, plazer bat izan da, hurrengora arte, zuok nahi dozuenen arte. Hemendik hipnosia zuentzat. Isiltasuna eginda Ire harima egan airean zehar Infernua onartu naute Errautza beti errautzara bueltatzen da Eskerrik asko!